aurreko bi txapelketetan, erran nahi baita Euskal Herrikoan eta aurreko Nafarroako txapelketan kolpean diskoak pairatuta gero. Nafarroako txapela galdu zenuen, Euskal Herrikoan finaletik puntu terdira geratu zinen. Nola eman diozu buelta? Nola lortu duzu horren umoretsu itzultzea? Nola landu duzu? Bueno, azken Nafarrokoan kolpeatzen izan txapelik ez irabaztea, hori beti gerta daiteken zerbaitelako eta gertatu gelako berriz ere. Gehiago izan zen, arratsalde hartan oso loturik aurkitu nuela neure burua, eta hori izan zen benetako kolpea holtzatik, bersotan nahi nuen eta nezakenetik pixkat urruti eginda jeistea. Gero Euskal Herrikoan, oro har pozinago egindako txapelketarekin, baina finala hortzekin ikutzen duzunean eta 2 puntu terdira geratzen zarenean, kolpe emozional handia da, nahiz eta finalean sartze ez pasara, tokirik onenean geratu nintzen, baina kolpetxo izan zen. Eta horri buelta nola eman, denbora behar izan dut, bereziki emozionalki osatzeko, baina udaran ja neure gure ikusten nuen berriz ere bersotan gustorari nintzela, eta umoretsu, eta ez dago beste sekreturik lan egin, eta bersoa lantzen segi, eta bai emozionalki, eta beste hitz bat ere sartuko dut, potoloago behar bada, espiritualki ere, neure burua lantzen daramat, esango nuke, denbora aldi luze bat, berezik nire nahiarenak gertatu zenetik, zabaldu zaidan beste mundu bat izan da pixka bat, mundu lausuago edo, espiritualtasun hori gustatzen zait, eta horrek ere laguntzen dit. Espiritualtasun horrekin zer esan nahi duzu? Esan nahi dut... Zabalagoa ematerik. Bai, esan nahi dut pixka mundu magikoago hori edo ez, gauzak ez direla gertatzen kasualidadez, nik hori sinisten dut azken urteetan bereziki, denak duela bere azalpena, norberak pixka bere patu edo bere bide horri bat baduela, meditazioak adibidez asko lagundu dit azken urteetan, munduan kokatzen, mundua ulertzen, presente egoten, yoga ere bai, zerbait, eta pixkate holtza gainean baino bizimoduan laguntzeko tresnak dira, eta bizimodua edo mundua ulertzeko landu ditudan erremintak, eta berezikin, ere azken urtetako berso bidean, hori izango da lanketarik egin dudan handiena. Nahiz eta gero beti dagoen bersoa eta teknikoa eta diskursoa, baina beste hori gabe niri behintzat hankamotz geratzen zait. Hor parez pare jarri gara? Bira, igual atrebitua da esango duana, baina nik uste baietz. Finalean esango nuke, finalean, Nafarroako finalak, begira diezaiokela gutxi gora behera begietara. Beste eskualdetan gertatzen den horri. Ez dut esango, Gipuzkoarra bezain honak dira Nafarrak, ez diot hori. Baina bai, gaurko Nafarroko finala kalitate handikoa dela. Eta ez dela bersolari bat edo biren gauza. Orduan, uste dut pozik egoteko moduan gaudela, Nafarroko bersogintzan mailari dagokionez loraldi bete-betean dagoelako eta gora goazelako.